Horretarako sartuko gara menu nagusian, hemen ezkerretara, komunikazioen atalean, nire komunikatuetara joango gara, eta nire komunikatuetan idatzi emango diogu. Idatzi ematerakoan, izenburu bat idatzi beharko dugu, honetan edozer gauza jarriko dut, eta ondoren testua ere bai. Eta aukeratu behar dudana da, ze hartzailek jasoko duen bidaliko dudan mezua. Horretarako, sekzioa hautatu behar dut, sekzioan ematen didan aukera da, nire seme edo alaba matrikulatuta dagoen kursua eta gela, eta gero langilea aukeratu beharko dut, zein den nire tutorea. Nire tutorea esaterako Maria Maldima da, ondoren hemengo gezitxo honi emango diot, eta hemen ze hartzaileri bidaliko diodan azaltzen da. Hartzailea gehitu, eta ez zait beste geldituko, webera bidaltzea baino. Bidali, eta kito, mezu hori jasoko du, dagokion tutoriak edo irakasleak.